Bueno, puntu benek. Bai, ya está, bai, lasai. Berdin dio. Bai, kaixo. Bueno, kaixo. Zela hori, simbolo ondo, bai. Vale. Bai. Esaten genduen ordena, nik hitz egingo etela gero badurrek, ordeziko, gero behar zengok eta... Bai, bai. Ni papel bat etorri naiz, No, de memoria. Ondo. Hoi da, hablas. Zuek esan, ja. Bueno, kaixo egunon, hemen elkartu geha ordizia hotelen egiteko, bosgarren ordizia sari nagusia Jose Antonio Peña mitinen prentxaurrekoa. Datorren ekainan 19an larun batean ospatuko da. Eta bueno, izango da bosgarren edizioa. 2015 hasi ginen, egintzien 4 edizio jarraien, 15, 16, 17, 18. Gero 2019 ezin izan gendun egin, pista orduan konpontzen aizien eta horretan aizien eta etzan egin. Gero 2020en pandemia dela eta etzan egin, eta guk hasieratik asmoa genduken albezain laester berriz egin nahi gendula. Eta aurten egingo dugu. Mitin hau egiten da Jose Antonio Peña oroimen ez. Jose Antonio Peña oain dala 6 urte hiltzan. Eta hemen lan handia intzon atletismon alde, ordizin. Atleta askoi lagundu zien eta bere bizi ezan atletismoa eta beha hiltzanen pentsau genduen hiltzan urte berdinen zerbait egin beharra zeola bere oroimenez. Eta mitin hau egitea pentsatu zen eta nik uste beha pozik egongo litzekela zertan bihurtu dan ikusita. Aipatu ordutegien nola izango dan. Probak ofizialki mitina 6 laurden gutxitan hasiko die mitineko probak, baina aurretik beste proba batzuk egongo die mitinetik kanpo gelditzen dienak, 5etan hasiko die, 800, 1500, 5000 olako proba batzuk egongo die, beti izaten da serie desberdinek egoten die, orduan serie horik batzuk mitinean ordutegi ofizialan aurretik sartu ditugu. Eta azkeneko proba 8 eta 20etan izango da, 5000 metro gizonezkoa. Izaten die normalen fondoko proba hauek, proba izarrak. Probak izango die, bai mutil eta bai neskatan, 100 metro, 200 metro, 800 metro, eta 1500 metro. Eta gero, mutiletan bakarrik 5000 metro eta luzera, eta nesketan bakarrik pertika jauzia. Eta aurten esfortza handia egin dugu, nik uste sari onak emateko, nolabait jendea erakarri ahal izateko sari onak ematea garrantzitsua iruditzen zaigu. Orduan, dauzkeun sarik die, proba irabazleentzat edukitzen dugun da 50 euroko sari bat eta trofeo bat ematen zaie. Sari hauek izaten die, A serie irabazten duenak, alegia serie onena irabazten duenantzat. Gero, fondoko 800, 1500 eta 5000an egoten die serie bat baino gehiago. Orduan, B eta C, bigarren eta hirugarren serieko irabazlei etzaie ematen. Ematen zaie serie onena irabazten duenai. Gero daukeu, urtero jartzen dugun sarie, probako errekor bat, gure mitinean daren errekorretatik bat hausten donantzat, 200 euroko sari bat ematen dugu. Gero, aurten jarri dugu, ordizia bizi herria sarie, ordiziko udalan laguntzakin, eta hau izango da mitineko marka honena ikendon gizon eta emakumezkontzat. Azkenen egiten da marka bakoitzek eukitzen du puntuazio bat, taula batzu dare, orduan balio bat eukitzen du marka bakoitzek. Orduan gizonezko marka honena ikendon gizonezkoi, sari hori emango zaio eta emakumezkoi baita. Sari hau izango da, txapela izango da, hemen ikusten dituzuen txapelak, 150 euro eta gero garaikurra hauek. Gero, Gipuzkoar honenak sarie baitak, bai gizonezko eta bai emakumezkontzat, marka honena ikendonantzat. Mahala saski bat eta 2 sagardo botila emango dizkego. Eta gero beste sari batzuk, hauek pixka bat zailagoa lortzeko, baina erakargarri die.
Joko Olimpikotako gutxieneko marka, Joko Olimpikotan parte hartzeko gutxieneko marka egiten donantzat, 1.000 euroko sarie jarri dugu. Eta gero errekorrak, Gipuzkoako errekorra egiteatik, 500 euro, Euskadiko errekorra egiteatik 750 euro, Espainiako errekorra egiteagatik 2.000 euro, Europako errekorra egiteagatik 3.000 euro, eta gero nik uste eta urten atentzio gehiena deitu dona edo interes gehiena altxatu dona edo, izan da munduko errekorra egiteatik Audi bat, kotxe bat erregalatzea erabaki dugu. Zaila izango da, baina bueno, autobagek eskaintzen du, kotxe hori. Eta bueno, aipatu duten bezala, bueno, izaten dira sariak, jendea erakartzeko elementu bat izaten dira sariak, nik uste horri esker etortzen dela jende ona erakartzen degula, eta beste elementu garrantzitsu bat izaten dira erbiak. Fondo eta medio fondoko probatan erbik jartzea garrantzitsua izaten da, jendeek interesa dukitzen du, karrera azkarra izan dadin eta jende ona egon dadin, baina hortako erbik jarri behar izaten dira. Orduan hor esfortzu handia egiten dugu erbi hori bilatzen eta erritmo egoki bilatzen. Orduan, bueno, gutxi gora, erreferentziak, 800 metrotan, ez dakit merezi da, baina, bat 14 pasako da 500 emakumezkotan, 1.500 250 pasako da, 1000 metro. Gizonezkoetan 800 metroak bat 0,5 pasako da 500, 1.500 226 1000 metroak, eta 5.000 3.000 metroak 815. Orduan, paso politek die, igual 800-ekoa pixka bat azkarrago izango da, neskan 800-ekoa, ez dakit jende hona etorri da eta baliteke azkarrago korrika egitea ikusiko dugu. Eta, aipatu nahi nituen, orain arte apuntatu dien parte hartzaile esanguratsunak edo. Orokorren guk ikutzen duen parte hartzaileek izaten die bai Euskadi mailakok, Euskal Herri mailakok, eta Espainia mailako desente jende etortzen da. Nik uste Espainia mailan jartu degula hori bat fama bat edo erreferentzi bat bihurtu gehala. Orduan jende kontatzen dola gukin. RFako federazio, Espainiko federazioko egutegin gaude, eta jendeak badaki hor gaudela, eta normalean badaki fondo eta medio fondoko probetan espezializatuta edo karrera onak egoten diela. Orduan etortzen da, interesa egoten da Espainiaren artetik. Eta gero kanpoko atzerritar batzuk etortzen die, aurten apuntatu die batzuk. Parte hartzaile hola esanguratsunak edo, 100 metrotan emakumezkotan, Irati Mitxelena, Gipuzkoarra, eta 2 txiletarra apuntatu die, 2 txiletar etorriko die, maila politikok. 100 metro gizonezkotan, Kolonbiako bat dator, marka honena daukena, beha da, 10 minutu eta 50. Eta gero etorriko da baita, hainbat aldiz Espainiko txapeldun izan da Angel David Rodríguez, baita apuntatu da, el pájaro deitzen diena, eta nik usteet, tipo, ja urte batzu badauzke, ez dago bere honenen, baina tipo oso ona izan dakoa. Gero, 200 emakumeetan, maila polite dago, 53 segunduko 3 dare, eta arten Nerea Bermejo Nafarra, azken aldin oso ondo da bilena, eta errekorra asko egiten, Nafarroko errekorrak eta egiten. Gero, gizonezkoetan, 200 metrotan, Marokoar badago, 55 segundukoa, eta gero Euskaldun batzuk baita maila oso politikok, Asier Fernandez, Javier Mariscal, Inigo Pérez, maila polita. Eta gero nik uste mitineko maila undina edukiko don proba, izango dela 800 emakumezkoak. Konfirmatu digute, 2 neskaku batar etorriko diela, eta hauek daukaten maila oso ona da. Bat 57ko marka daukate biak. Eta gutxi gora bera, ideia bat egiteko, bat da Rosemary Almanza, 2015 munduko 5. markaik onena edukizon. Eta orain dela gutxi, munduko errelebo txapelketa egintzan Polonian, eta 4 biderlareunen Kubako selekziokin txapeldun izan ziren. Eta bestea da Sheili Diago Mesa, baita bat 57 dauke, eta 2014en munduko 2. markaik onena edukizon. Temporada guztin, munduko 2. markaik onena. Orduan, oso onak. Eta gero, 3. markaik onena da Natalia Romero, momentu honetan Espainiako rankinen lehenengo dagona 800 metrotan. Orduan, seguramente da, hau
gure proba izarra izango dana. Gizonezkotan, 800 metrotan, bat 48ko marka honenak indago bat, oentxe ez dakit zein den. Gero, 1500 metro emakumezkotan, Jone Zabaleta, egongo da Azkoitiarra, marka honena daukena, eta gero Euskal Herri mailako atleta honenak egongo dide. Ana Sagasti, Karrera, Idoia Piko, maila polite. Euskadiko honenak izango die. 1500 gizonezkotan, David Lorenzo 340ko mutil bat, Realekoa, etorriko da. Eta gero, 5000 gizonezkotan, etorriko die, maila politeko David Baskuñana, Tariku Novales, eta etorriko da, behaiei erbilana egitea, Jago Rojo, ja nahiko ezaguna egin dana, orain dela gutxi Olimpiar Jokotako gutxineko marka egin zen maratoien, eta tipo osona da, aurretik hemen korrika egin da dago, eta erbilana egingo die beste hauei. Gero, pertika emakumezkotan, Malen Ruiz de Azua, Maialen Aspe, Miren Bartolome, hauek hiruak euskalduna die, pentsa da die Espainiko rankineko lehenengoa, hirugarrena eta laugarrena. Osak hemen egongo da maila izango da oso ona. Eta azkenik, luzera gizonezkotan marka honenak indau Juan Errandonea, 7:35. Orduan, parte hartze politia izango da, euskal atleta honen txonak hemen izango die, eta Espainia mailako izar batzuk egongo die, eta atzerritarren batzuk ere bai. Eta ni bukatzeko, laguntzaiei eskerrak eman, hemendarenei, Ordiziko udalai, ematen digun laguntzagatik, Beasaingo udalai, eta Foru Aldundi, urtero ematen diguten laguntzagatik. Eta, behi esker egiten da maila hontako proba bat, eta beste laguntzaile guzti. Listo? Ezer baino lehen, ongi etorri, ordizira, horrezitik kanpo etorri zaten guztiei, eta baita ere streaming bidez jarraitzen aizaten guztioi ere bai, eta eskerrik asko nola ez, denei berriz posible egiteagatik Ordiziako mitina edo Ordizia saria, Jose Antonio Peña mitina hau. Pozgarria da berriro bideari ekitea, aipatu bezala 2 urtetako etenaldia izan dalako, urtebetekoa izan beharko litzateken hori, Majoriko lanek eragotzi zutelako 2019an pista erabiltzea, azkenean iaz denak dakigu urte komplikatua izan zala, eta Majoriko obrei gehitu zitzaien pandemia, gehitu zitzaien Joko Olimpikoak ekarri zuten daten aurrerapena, egoerak azkenean ezinezkoa egintzun ospatzea, eta hemen gaude. Tenaldia ez da alare, ez gaitu lan egin gabe harrapatu, bitartean esan behar da, lan egin degula eta pozgarria da orain fruitu horiek gozatzeko aukeraz izatea. Iazko martxoan dena hankaz gora jarri zenean, horreziko dalak eutxi zion, ziurrenik guretzat okerrena izan den urte horretan, 250.000 euroko inbertsio bati, eta horri esker, pista berritu da, eta pista ez ezik ere, kirolarien beharrei erantzun da, aterpe bat ere sortu da entrenatzeko, eta baita ere, gimnasio berri bat, azkenean ikusten hori dela oinarria, larun batean pista berria estrenatuko du mitinak, baino helburua da Ordizian atletismoak bizirik eta indartsu irautea, eta hori da pista berritzaren arrazoi nagusia. Ordizia kirolarekiko egin duen apostua historikoekin ikusten nabarmena da, eta dagoeneko gure nortasunaren ikurba da, ez da kasualitatea, Gipuzkoan dauden federatu proportzioetan herririk altuenetakoa izatea, ez da kasualitatea daukagun kirolaniztasuna izatea disiplina guztitan, eta ditugun punta-puntako kirolariak ematea hementxe daude gaina batzuk, ezta. Eta hori lortzeko, noski, azpiegiturak beharrezkoak dira, baina horrekin bakarrik ez da lortzen, ez? Eta zentzu hortan, eskerrak eman behar dizkiogu Txindoki Atletismo taldeari egiten duen lanagatik, azken finean arrobia, espaldin bada sustatzen, mimatzen, laguntzen, eta prestatzen egiten dan bezala, helburu horiek ez genituzkelako lortu, ez?
lortuko, eta zentzu hortan txalotu txintoki atletismo taldeak atletismoan egiten duen lan guzti hori, eta arrobia elikatzeko uste dugu, bai, entrenatu behar da, disiplina dago, baina ilusioak eta ametsak ere elikatu behar dira, eta uste mitin honek hori eskaintzen dula, ez? Atletismoan dabiltzan aurreta gazte guzti horiek, beraien erreferente, eredu, idolo, zergatik ez, idolo batzuk ere, bertatik bertera ikustea, eta hori da helburua, ez? Urtean behin egiten da ekintza handi bat, baina ekintza honek urte guztiko lan bat elikatu behar du, ez? Eta kirolaren balore horiek sustatu behar ditu, ez? Eta zentzu hortan ere, streaming bidez jarraitzen gaituzten ere, Akon Mediarekin sinatuzun, udalak sinatuzun hitzarmenarekin, Aupa telebista bide, proiektu bidez ere, gaurko prentsa aurrekoa ez ezik ere, jarraitu ahal izango da mitina, eta zentzu horretan, gonbitea denei bertatik bertara espaldin bada, streaming ez ere jarraitzeko, eta ea zeintzuk dian Ordizia Bizi Herria sari hori irabazten duten kirolari honenak. Eskerrik asko. Eskerrik asko. Mila esker gonbidapen honengatik. Beasaingo udala kirola eta kirol jarduera guztiak bultzatu eta sustatzen dituen bezala, gaur honea etorri gaituen aurkezpen honetan ere Jose Antonio Peña mitina ere gure kolaborazioa eta laguntza eskaintzea da gure helburua. Eta, esatea atletismo elkartearekin Beasaingo udalak 2011tik daukela hitzarmen bat. Hitzarmen hori zan batez ere Beasaindarrak, baita ere atletismoa eta sustatze alde hori, hor zenbait federatu bat zeuden eta laguntza hori eman ahal izateko, eta batez ere, eta baita ere, esango gunduke, hor Josetxo Imaz memorialan antolatzearen laguntza hori eman ahal izatea. Ondorenen, 2018 urtean, hitzarmen horretan txertatu gendun mitin hau, eta adostu zan 1500 frogan Beasain saria izena eramatea. Eta baita ere 3 urtez behin erakustaldia egitea Beasainen. Eta hori da, Beasaingo udalak babestuko duena. Gure aldetik bai esan nahi detena da, atletismo taldeak egiten duen lana eskualde mailan ere guk hori ere babestu nahi dugula, eta kalidadea eta hor dauken izena ere mitinak hori manten ahal izateko gure lan horretan beti laguntzeko preste ongo gehala. Eta hori da pixka bat hemen azaldu nahi detela gure konpromiso hori. Eta mila esker. Eskerrik asko, gonbitea luzatxagaitik eta aurreko entzunda, ni gauza gitxidakat esateko, oso laburra izango naiz. Baina bai gustatuko leitzaidak aipatxia, bai alkatea, bai Beasaingo udaleko ordezkariak esan duena, eta bai enekok, behin eta berriz, nola baita esateko eta ni zoriontsu naiz, kaso horretan, sakonean ezautu nuelako hemengo sustraia, nola izan kluba eta hori guztia, ez da? Edade batzu ditugunentzako, 80. hamarkadaren hasieran, zue pentsau, nun azaldu ziren, nola baita esateko, zoro batzuk, ez da? Josetxo buru, beti zutan, beti garrasika, beti protestan, eta inguruan zeuden bi tipo, bi potolo oso lasaiak, erdi barrezka, bai kaba, bai peña. Besteak beste batxik arrugaeta eta beste batzuk. Esan nahi dut, naiz eta belaunaldiak aurrera joan ala, beti ere eskualde honetan eta klu horretan mantendu dira nortasun marka batzuk. Eta da duintasuna, errestasunak ematia, bai eskola kirolatik hasita, zein urrengo ibilbidetan ere, goimaietan, eneko dabilen moduan, eta azkenengo urteetan adibideak garbi daude,
Josetxoren oroimenez egiten den lasterketa, orain peinarena, esan nahi dut, gauza guztietan bere gaitasuna nabarmena da. Eta ni pentsatzen dut hori adierazgarria dela eta azpimarratzekua dela. Eskerrak dauzela horrelako pertsonak, borontalioak direnak, herri txikietan, eskualde guztietan, gure lurraldean, eta euren esker daukagu gaur egun Gipuzkoan dagoen kirol sistema bat, eta ni hausarta izango nintzateke esateko erreferente bat bihurtu garela, eta jende hauren esker dela. Beraz, eskerrak eurei, eta animo guztiak aurrera eramateko daukaten ekintzak eta proposamenak. Ez dakit galderan badaukezuen edo ja bukatutzat emango dugu bestela. Listo. Vale, eskerrik asko betortzeagatik. Beste bat egin da. Erdiaroko hiribilduaren inguruan hasi da ordizia berdez inguratuta. Herriko bihotza da plaza, eta azoka plazarena. Bertan biltzen garen ordiziarron taupada sendoak dira bizia ematen diotenak. Baserritarren eta erosleen taupadak. Gure dantzak bizirik mantentzen dituzten dantzari ordiziarren taupadak. Indartsu datozen ordiziar belaunaldi berrien taupadak. Ordiziako aitonamonak bizimodu osasuntsura mugiarazten dituzten taupadak. Jatorri ezberdinetatik etorriarren, gurekin bat egiten duten ordizia anitz eta aberatsaren taupadak. Ordiziaren iraganean, ondo sustraituta, etorkizunera garamatzaten taupadak. Helburu partekatua lortzeko, ordiziarrak elkartzeko gai diren biderkatutako taupadak. Inorratzean utzi gabe, ordiziarren taupada guztiek batzen dute. Ordiziako persona bakoitza, taupada bakoitza da ederra. Eta are ederragoa guztien batura. Halakoa da ordiziarren izaera. Irekia, askea, sortzailea, parte hartzailea eta lagunkoia bezain zintzoa. Aberatsa eta anitza da ordizia. Herri benetan bizia. Ordizia, bizi herria.